Y he palado uno con que tres las chapas en canal era ni las chapas en nice eta se aurretik betiko les segundo tu batzu ba ni jarraitzaileak zareten guztioi ba eskerrak emateko eta hemen dakar gizbetu dago Warhammer bi DLC berria sotekeko itxa eta clan escrite denak eta lehen da biziko bideo honetan ba hasiko gara kanpaina txikitxo bat eta kasu honetan ba erabaki dut hasiko naizela hombres lagartekin kasu honetan eta ba bueno ba joango gara ikusten eta horrela bentsat unitate batzuk erakutsi ahalko dizkizuet kanpaina berria ojo el bortize bai. I am Tyrion, heir of Anarion. Vamos a ver eso. Jeje, Gajuin. Vale, si era con desafío a eso. Saila. Vale. Batalla está en Dusunean. Sure. Harrapakuntzak sakrifikatu aldituzu eta gauza guztiak ematen eskizute. Eta saurioai eta guardiaren temploko unitateak mantentza gaireuneko berreun. Gehiago. A ber. Gero zer daukago hemen digazteko Bastilodon, Arka de Sotekena. Unitate bat, akorazatua, korazak zuntzitzeko paregabea, beldurra ematen du eta eraso hilkorrak, arka desotek, aria efektu handia, korazen kontra aula da eta besteak dira debufoak unitate guztiei. Gero hemen, babea... Beldurra sortzen du, ba, beldurra, banaizte batera. Zeitietako unitatea izango litzateke kasu honetan. Eta proiektilei buruzko resistentzia uneko amaostekoa. Beste alde batetik, kresta gorri duen eslizoiak ditugu, korazak zuntzitzen ditu, furia asesina, mine egiten du, eta uretan ez dute abiadurarik. Galtzen ez dute armadura handirik, lidazgo nahiko handia daukate. Pozoia doa ez da kentzen, abiadura nahiko handia. Eta horretaz aparte, ba, furia asesina eta basoen eskutu daiteki. Eta beste aldi batean, Eiza Salamandra taldea. Eta ba, korezen kontra primakoa da, akuatikoa da, eta hemen... A ver, zenbadidan. Ba, hemen rampeitza sartzen zaionean, zure bai zure unitate eta bestei erasuko dio kontrolik gabe. Horretaz aparte, zuzko erasoak dituzte, koraza, bueno, penetrazio indarra daukate, eta zuzko erasoak. Beldurra sortzen dute, agian ez monstru baten moduko baina antzekoa eta basoan eskutatu daiteke ba hau esan da aurrera goaz. Since the days of creation, the reptiles have dominated the jungle continent of Lustria. The ignorant call the creatures lizard men. The wise know them as defenders of the world. In ages past, the old ones had a plan. But then the stellar gates collapsed, the old ones fled, and demons flooded the mortal plane. Led by the Slann,
the lizard men fought the demons that surged across Lustria. Yet, it was the elves that created the Great Vortex. A swirling maelstrom that siphoned the world of chaos, withering demonkind. The world was saved. But the vortex endures only because it is bolstered by the power of the Slann, via the Great Warding. If the warding should fail, the demons will return. The forked tongue of Sotek hangs low in the sky. The Slann have felt it. Now I see it brighter, clearer. Its hiss disturbs the winds of magic. Look, Targrax, the sacred plaques. One prophecy shines above all others. Vortex of the warm blood. But the full meaning cannot be deciphered. If our master will not wake, we journey to the city of the sun. Wow, pasada bat. Pasada zentzu guztietan gainera horretas aparte esnaiteke eslizoiak eta eslama Igel Potoloaren ahotsak oso ondo lortuak daudela eta apur bat zugek egiten duten moduko ahoskera horren antzekoa dela esan daiteke. Beste alde batetik esan nahi dut ba gizaki onbez lagartu hauek ba asko ez ditu dela jokatu, beraz, ba bueno, ikusiko dugu zer moduz moldatzen garen, baina imaginatu dinosaurioen gainean horrelako zehoz edero Godzillatxo armadak. Eta gero igel bat, musukatzen duzu baina ez da printze bihurtzen, beraz alde horretatik esan daiteke zentzua asko gustatu egin zaidala. Gero eskaben unitateak eta bar ere ikusiko ditugu, ez bideo honetan, beste bideo batean ikusiko dituzue, apur bat unitateak erakutsiz eta apur bat euren habilitateak eta bar erakutsiz, baina bakarrik itit klouren fakzioa eta hemendik TG Juinen fakzioa. Eta itxaroten emilien zenbait unitate DLC-an eskabenen Total Warhammer biatezen eskabenetan ba, faltada ziren zenbait unitate eta DLC honetan agertu dira esaterako gehien itxaten emilien unitateak desailak. Ez dut esango Total War Warhammer Fantasy buruzko asko dakidanik, izatez jende asko dago ni baino gehiago dakidalako, ba, esaterako El Kai, El Viejo Mundo, ese Señor Skaven, eta
Ni baina asko gehiago dakite, gero bilatu dezakezu informazioa Warhammer Fantasy Wikidomean. Apur bat gehiago, gero ere online daude kodexak, esan nahi duz Warhammer Fantasy buruzko gehiago jakin nahi baduzue, horre ere begiratu dezakezue. Baina, bueno, gero ere badaude besagutzen ez nituen unitateak, eta galdetzeak inoiz ez dakar ezer txarto behintzat orokorrean. Behar ez den zeo zer galdetzen ez duzun unean behintzat. Los new causoteco. Kruetzar talagur kiku shaitax. Juan lu quatok shakota taxa. Kitsa ata anka shok. Sotek anka saralt baru. Fester kohot zek shok. Shimini gar taxa. Vale. Saronka kiko quak. Itza slash sotek. Zulshililu. Shana shantul kuapa. Droka kam zulsha kotarias libur. Shantul parik. Kestelens kuhor shimini jok. Ok destrok chak. Atulu aika shakwa doglus bar. Latu loks lenal nushushini lastria. Shanit shak. Kota ikit klo. Itza kiku agan klan klan gores. Kwa tok shana pondis. Zulaika agdestroklos. Aika fizitza. Waru paud uki kwa tok chantulu. Itza kanks. Kani agon itza nusu tria. Itza ta onka kuitax huanlu. Sotekur anka shak. Zulkoak gor xakluz. Oso ondo, esan duzu nahi guztiz, ados nago. Hau zer da. Profetia esotek. Fase biru garren fasea. Hau, bale. Hau, hemen. Alde batetik, hau, beste alde batetik. Ia gure armada. Zenagin, ez dintzen ez da troja, kortez lizones. Daunak zer dauk. Bale, hor duan zer behar dugu. Bale, jorriko dugu honetako bat. Eta horrengo txandan joango gara berari erasotxera. Eta zer moduz, moldatzen garen animalitxo hauekin eta hemen betiko lez pisatuko dugu. Bale. Zia elfoak. Zigere uste dut ere daude, zildakoak, gauza asko daude. Bale, hori gure txatxarra da. Zautek kikulu, txantaluba! Ba, jokatuko dugu, baina... Inoiz ez dut enboskada bat... Osa, ez dut inoiz enboskada bat erasotuen partetik zabaldu, baina, bueno... Zaiatuko gara, gauzak alik eta hobekien egiten...
Gainera ezin dugu desplegatu ere apur bat txarra, beraz argi ibili beharko gara gauzak egiteko garaian eta bar. Baina, aki aten izango dituzte pila bat esklabori garrantzitsu izan daitekelako guretzat. Eta, bentsat unitate batzuk erakutsi al izango dizkizuet. Ze gainera, nahiko politak dira esan nahi dut, munstrotxo hauek, bueno, munstroak edo. Agian eurentzat besteak dira munstroak eta zeurak normala den moduan. Baina bueno. Karga betiko moduan nahiko denbora behar du, baina bueno. Zuek errazoak itzire egiten. Itzire egin horra, eta zuek horrengo satzean. Bale, itxaron. Geretuko dugu apur bat, ba, unitazak eta bar gertuagotik ikusteko. Ba, bale, hemen alde batetik ikusten duzu bastilo doia. Eta hor bere sugandilekin, hemen lisoiekin etara korazatu moduan, hemen ikusten dituzue salamandra, susko salamandrako horrera tiro egiten ba etxaiaren aseri ikusten duzu moduan, ba salamandra normalak dira, baina susko erasoak dituzte, hemen ez lisoi hostigadoreak. Berde kolorea, klasikoak diren moduan. Gero hemen kresta gorridun eslizoiak, hauek dira esan daiteke elitea eslizoien artean. Ia gertuago ikusi ditzakegun, vale. Eta hor dituzte, bueno, pala antzekoa edo maiuen antzekoa. Desanetik gero sobotita dela, hemen ikusi du TGJ Juin. Ba, bidaliko dugula. Ba, bestaldera. Medira. Deskontrola, ba, besten du, garrantzitsua da, gaina dauka banda. Vale. Eta aurretik, ba, ditugu, ba, elisoien korte normal eta subotako duzu. Horra, beraz, jarretuko dugu bataiarekin. Ba, horra, horra, eta zu. Horra, eta zuek ere hor lagundu, zuek. Zuek bat iregin. Arrantza eta zuek jarraitu dut egiten. Horra, hemen hartuko da gara. Aldugun neurrian mina egiteko. Eta bar. Joan horrantza, hemen liderra nahiko errez. Ez, hil behar dugu. Zu hor tentsioak izatik ezin zarete mugitu, bale. Zuek ere zutu agian atxetik. It's a noosa!
harrapatu behar dugu, eta zue jarraitu hortir egiten. Arrenta zueko hor. Mogitu, egiten dute segurako mina gainera. Bueno, zeratu behar garalik eta unitate gehien zuntzitzen. Eta zuek, ba, joan, horrantza, a ber, prinsipioz eskarra guazarete. Zue, joan. Eta zuek, ba... Zuek mugitu... Horra, eske euren liderra gatu hartu zue. Ez, ezik egin. Zuek tiro, jarraitu hor tiro egiten. Ba, estilo doia. Hor, mine egiten gora egiten dut, zuek egiten jarraitzen dute, hemen. Adeliko ditugu aurrera, balebren liderra hilda. Eta zehatuko gare, alik eta gehiena hiltzen, eta zuek. Horra, a ber. Agin ez duzue lortzen, baina ezka hauek arrapatzea garrantzitsua izan daiteke, hau zer dira, jo esklauak. Neme... Agian ez dugu guztiak hiltzen, baina, bueno, aldugu neurrian lortu behar dugu. Bale, horiek ez helduko. Beraz, bukatuko du bataia, irasi dugu. Zenbait unitate ikusi ditugu behintzat. Unitate gutxe gara ditugu, atez ez lizoia, baina beste unitatea gutxe gara bera nahiko. Ondo daudel esan daiteke, banda de muerte hori beti unitate asko daudenetan nahiko eraginkorra da, pixkanaka doa hortik. Ba, min apur bat sartzen. Eta bar. Jo, salamandrak egin dute sekulako mina, 102 unitatei legin dituzte. Ez eslizoiak. Zer dira. Salamandrak, ez eslizoiak egin dute kriston mina, gero hauek kresta roja dunak ere bai. Bai, salamandra egin dute gilako mina, eta hau da bastilo doia. Barkatu. Bueno, zen dute, lana primeran egin dutela. Eta hemen igual... Monjes de plaga... Bueno, berden da, irasi dugula. Eskaban nuitate batzu gutxiago. A ver... Tejen jauin eta infektik, gana. Oso izen originala. A ver. Hau karga hau beti. Oso motel doa, baina bueno, hori ez da ja gure arazoa. Gero jo, zaiako dituzte, egun da bi. Egia da, esklabuak zituztela eta hiltzen, bueno, nahiko... Errezak nolait esateko direla, baina hauk ere kontuen tu direla unitateek basikoenak. Tier gutxikoak. Ia bengoagatik hau kargatzen den, ez den kargatzen dena delakoa. Baina bueno, nahiko ondo. Daude unitateak.
oso garrantzitsu zau de liderra akabatzea. Horrela, liderazgoa joaten da pikutara, baina eske unitate asko galdu dituzte. A ver. It's a winning. Oh. Excellent. Tahenawin Sigal. Forte. Horror ya. Hau da. Ez que egin barrekoa zen. Zotek. Zuit. Zotek. Txaknuet. Vale. A ver, diplomacia. Sético es sentinelequín. Falta una agresión. Vale. Caos. Al sec choclu itzamundi. Kiwe, kiku. A ver. Llevarás señor del conocimiento. Tesuek. Espanto sagrado. Eta clas pestilens. Tesuek. Protector of Ulthuan. Beholds the majesty of the Phoenix Court. Now I will see to it. Vale, era el debatetik. Ziur nago hemen eskabenak daudela, ez galdetu zer gaitik, baina eske hor, eskabenak daude, beti, beti. Vale, te genuin. Te genuin, gora. A ver, kampaina mugimendu handiagoa. Ah, igual hau, horrengo garrantzitsu da eta gero magia garrantzitsu izan daiteke. A ver. Hau. Hau, garrantzitza izango da. Banda de muerte hori. Eta zaparte txuliko gara hona. Itzakoa, itzanuet. Eta... Tar! Horrego entzandarako... Baina ez dauka de teknologiarik edo. Objetivo, diplomazia, teknologia, bale. Bale, hain dio esizun dugu egin, tropak horrela errezago izango ditugu, ia guztiak izango ditugu, beraz, txanda pasa bizkor bat. Bosque nocturno, y seguro es que escaben a Claudela. Marruina que tanto quían, do es algo de ser, mañana que viene tan escaben a Claudela y dirá. A ver, supongo que se puede soltar tenden. Vale. Bigarren nivelean. Itzakta zute. Par.
Vale. Gero ya bestea ya hobeto dugunea, ma joango gara. Ona armada potente bat dugunean gutxi gara era, magosto gaitik ez dago txarto. Hau joango dugu askar. Dagian dago segulako armada edo ez, ikusiko dugu. Vale. Ipotxak ere bai. Bueno, beste gehiago animalekin ego. A ver. Bai, perfecto. Buah, wow, esa deinor bi armada benetan. A ver. No, que es de plaga, agarras el clan, esclavo. Eta bestea. También se ha dado gau. Gure armada, gehi guarnizioa. Etor daitezela. Vale, me hemos dut oraingo sau hemen utziko dugula lehenengo bideo moduan. Beraz, izan untza, eta espero dut bideo disfrutatu.